Bai, hementxe dago Inauta Paola Arratsalde on Inaut. Arratsalde on. Azken egunotan hainbat ratio ekonomiko eman dira argitara, adibidez jakin ditugu langabeziaren datuak, produkzio industrialarena, esportazioa, eta, bueno, gobernuak batez ere, gobernuek, bai Espainiakoak, bai Eusko Jaurlaritzak, bai Nafarroako gobernuak oroar errekuperazioa hitz egin dute. Sindikatuek zain beste, batez ere langabeziari begiratu diotenean. Eta ekonomiaren ikuspuntutik, zuk biak batuta zer esango zenuke? Ekonomia errekuperatzen ari da, nola begiratu behar ditugu, nola aztertu behar ditugu datu hauek? Bai, zeinek esaten duen, ezta? Gainera ohitzen ari gara horretara, gobernuak datua txarra direnean esango du, denboralidadeari lotuta, edo ez dakit zer, eta ona direnean berriz esango du, gainditzen ari dela krisia, eta bestaldetikan sindikatuek kasu honetan irakurketa kritiko egingo dute, eta ohitzen ari gara, gainera, bakoitzak bere papera betetze horretara, ezta? Datuak ez dira txarrak, onak ere ez dira. Orduan, normala bakoitzak berera egitea, ez? Oraindikan ahulezia egoera oso handia da, eta ikusi ditugun datu horiek adierazten dutena ere, ez da bere biziko hobekuntza bat, ez? Oso hobekuntza, maila apaleko hobekuntza da, bai. Adibidez hemen ikusten ari gara langabeziaren datuak, hor dauzkazu, Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako datuak. Bai, hor ikusten dugu jetxi egindala denetan iazkotik honako bilakaera, ez da? Iazkotik ikusi dugu, batean eta bestean, zenbat jetxidan, zenbat langile gehiago dauden, zenbat persona gutxiago dauden langabezian, egunekoetan, eta hor ikusten dugu bestaldean gaur egun zenbatean dagoen langabezia tasa, ez da? Garai baten, aipatzen genitun datuak, guain dela 5-6 urte, aipatzen genitun datuak, normalidadetzat edo baldin badaitezke, ez dakit daitezken, baina baldin badaitezke, eguneko 16ko langabezia daukagula esatea, asko esatea da, ez? Orduan horregatik, errekuperazioa zitzaitea guaindikan nekeza da. Estaduan, guaindikan eguneko 23aren bueltan dago gainera langabezia, baina interesgarri izan daiteke datu hauen intrahistoria edo begiratzea, ez? Ze hemen ditugu datu gordinak, baina horien azpian zer dago? Horien azpian ze enplegu mota dago? Enplegu mota, sindikatuak aipatu dute, ez? Prekarioa, Urkullu lehendakariak berak ere esan du, ez dakit komatxo artean. Hain zuzen ere hori esan behar nizun, lehen esan dut gobernuek oroar rekuperazioa hitz egin dutela, baina adibidez Eusko Jaurlaritzaren kasuan gehiago izan da Josu Erkoreka bozeramaileak astearteko gobernu bileraren ostean emandako bertsioa, Iñigo Urkullu zuhurrago ikusi dugu. Bai, batetik da enplegu edo langabezia altua dela, eta bestetik baita ere denboralitatea eta prekariedadei lotutako lana oraindik hor dagoela. Eta, pozteko da baita ere relatibizatzea datu horiek, esan bezala, hobekuntza bada, baina hobeak ez dira, lehen genitxunak baino. Eta lehen aipatzen genitzena intrahistoria edo datu horien barruko tripak edo begiratuzkero, ikusten dugu gurean behintzat errekuperazio hori batez ere enplegu industrialaren bidetik dijoala. Zure ustez, asunto garrantzitsua da. Bai, asunto garrantzitsua da, bai. Zerbitzuetatik apur bat gutxiago eta eraikuntzatik nahiko gutxi igo da. Zorionez, horrek adreiluaren ekonomiatik urrundu egiten gaitu, ez da? Izan ere Espainian ez da hori bera gertatu? Ez, Espainian gertatu dana da, langabeziaren datu on hori, batez ere oinarritzen dela, eraikuntzan. Ez dutena oso ondo ulertzen da, Inaut, eraikuntzak zer nolako porrota ekarri dion momentu batean Espainiari kontuan izan da, bere errekuperazioa berriz ere dirudienez hortan oinarritu izan da, ze argi dago ahula dela, eta ahula dela ikuspuntu askotatik. Hau da, krisia etorri zenean, bertako hainbat langilek hortarako bakarrik zeduen trebatuta, beste trebakuntzarik ez zuten, erakutsi zituen ahulezia asko ladriloak. Bai, ustelkeria bera, zer lotuta egon dudan lurren rekalifikazioa, azpiegitura handiak egiteari, eta horrelako sekontuari, baina aldi berean baita ere, onura handiak ekarri dizkie, botere finanzieroei. Azkarrak. Bai, eta gainera, beti egon da, krisian zehar beti egon izan da, bai, hau gaizki joan da, baina, hain gaizki ere ez da egon, diru ekarri dulako, eta orduan, referentzia hori baldin bada, zergatik ez dugu berriz errepikatzen. Beti egon da tentazioa adreiluaren burbuila errepikatzekoa. Eta zurrumurru hori beti entzun izan da, ez da? Baina Espainian omen daude oraindik ere utzik dauden herriak, berriki eraikitakoak. Bai, eta planifikatuta hala eta guztiz ere, ez da utzik, ez dakit 3 milioi, kuantifikatzea oso zaila da, baina 3 milioi eta 5 milioi etxebizitza artean daudela esaten da,
baina hala eta guztiz ere planifikatuta beste horren beste daude. Orduan, ez da inbeste, ez dago lotuta etxe bizitza beharrei, baizik eta aktibidade eraikitze aktibidadeari eta horrek sortzen duen diruari, ez da? Orduan, kontu zibili behar da horrekin eta gurean horrelakoak aldan neurrian saiestu. Eta beste datu bat baita ere, aipatzeko modukoa da, eta martxoaren 8 bihar dela, bona ekarriz, maiontara ekarriz, gurean ez hainbeste, baina estatuan langabezia jetxi eginda gizonezkoen artean, hori egia da, baina emakumezkoen artean apurtxo bat igo eginda, oraindikan. Orduan, datu horiek atzean gauza asko dituzte, ez? Ikusi ditugun datu horiek. Beraz, irakurketa asko, gauza asko atzean, eta gero esandakoa aztertu egin beharko genukela, nolako enplegua eta nolako lan baldintzak ekarri dituen, krisi osteko, ez dakiz susperraldia izango da, ikusiko dugu denbora gehiago beharko da hori ikusteko. Bai, ze testu inguru orokorra ez bakarrikan Euskal Herrikoa, edo Euskal Herrikoa kasu honetan, ez da ere estatukoa baizik eta Europakoa eta mundu mailako testu ingurua oso gonkorra da, ez egonkorra barkatu. Horentxe egingo dugu apur bat mundura, dozein kasutan bada kontu bat zurekin aipatu nahi nuena, eta da Euskal Sindikalgintzaren ingurukoa, horentxe amaitu berri dira hauteskundeak, eta ELA eta LABek aurretik zeukatena, baino tarte handiagoa hartu dute azken hauteskunde hauen ostean. Azpimarratzeko iruditu zait, besteak beste, oso begiz jota izan dituztelako hainbat sektorek eta oso kritika larriak jaurti dituztelako bi sindikatu hauen aurka, beraien egoskortasun edo tinkotasun edo deitu jozu nahi duzun bezala ez, beraiek erabili izan dituzten hitzak izan dira, baina langileen aldetik berriz ere eurek jaso dute babesa. Bai, behin eta berriz aipatu izan da ELA eta LABen jarrera estrabagantzia bat izango balitz bezala, ez da? Aipatzen da, pentsazina dela Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian soldatak estadukoak baino 125 altuago izatea. Baina sindikatuak ere konstiente dira hori horrela izanagatik ere 125 soldata altuagoak egonagatik ere 135 produktibidade handiagoa daukagula estatuarekin konparatuz. Orduan, hor tarte bat badago. Hor gauza gehienetan bezala ekuazio bat egin behar dela, eta ekuazio horren arabera lan kostuak ez direla altuagoak. Ez hori da. Inkluso relatiboki bajuagoak direla esan daiteke, eta horregatik normala da baita ere sindikatuak konbatiboagoak izatea. Gero, bestaldetikan baita ere horrek ondorio pare bat eduzten ditu, emaitza hauek ondorio pare bat eduzten ditu. Hain gogor jokatu izana sindikatuekin, Euskal Sindikatuekin, ELA eta LABekin, eraso horren aurrean, lehen esan bezala estrabagantzi modura edo saldu izan da, edo argitu izan da, hainbat enpresarik eta baita erakunde publikok sindikatuen jarrera hau, baina ez da gauza bera gertatzen ez langileekin, ez gizartearekin, ez langileek eta gizarteak ikusten dute, eta ikusten da hauteskunde hauetan, beraien presentzia edo ordezkaritza hunditu egin dutelako, ikusten dute, betetzen duten funtzioa egokia dela. Eta horre irantzuten dio horrek guztiak, ez da? Eta baita ere, jartzen gaitu, aukeratu beharrean, ez? Eredu ekonomikoaz zalantzan jartzen gaitu. Hau da, zerekin burrukatu behar dugu gure garapenean? Soldata jetxiz, ala, berriz industria aurreratuaz. Eta sindikatuek aukera hori egin dute, eta aukera, bigarrenaren aldeko aukera egin duten sindikatuek, berriz emaitza hobeak lortzen ari direla ematen du. Orduan, eztabaida horretan edo tensio horretan, sindikatu ELA eta LAB sindikatuen ekarpenak nik uste kontuan hartzeko modukoak direla. Euskal Herria utziko dugu, Euskal Herriarekin zer ikusia izango du edo zen kasutan erdiko espazioak edo batasun eurasiarrak eta bere inguruak. Hau ere azpimarrako klasiko bat bilakatzen ari zego, ze hausnarketa egin behar dugu gaur. Bai, iruditzen zait, kontu honekin merezi dula pixka geratzea zekaro, horra ipatzen ditugu askotan bai ekonomian eta gure bizitzan eta gure politikan eragina daukaten kanpo faktore horien artean, Grezia aipatzen da, Ukraina aipatzen da, Txina eta Errusiarekiko harremanak, testu inguru orokorra zein dan edo kontuan izatea komeni zaigu. Eta horregatik duela 20 urteko aipamen bat edo ekarriko detona, estatu batutako kanpo politikan aditua zan persona batek, bera Errusiarra zan gainera, okerez palimanago, esan dagoa. Eta berak esan zuen, hiru mehatxu ikusten zitula, historia bukatu zen garai horretan, Soviet batasuna jausi eta
historia bukatu zen garai horretan, Estatu Batuen hegemoniarentzako 3 mehatxu nagusi ikusten zitula. Batetikan Sobiet Batasuneko herrialde horiek denak batzea, bigarrenez Asiako 2 potentzia nagusia aipatzen zituen elkartzea, Txina eta Rusia ari zen, noski, eta hirugarrena gainera polo horren inguruan Europar Batasuna kokatzea. Eta lehenengo biak gauzatzen ari diran bezala, hirugarren horrek ere ja nolabait itxura bat hartzen ari da. Bai, eta puntuz puntu junda. Eurasiar batasun hori, Errusia eta bere garai bateko Sobiet Batasuneko herrialdeen batura horrek, osatu dute duela gutxi Eurasiar batasun hori, Bielorrusia, Kazajstan, Armenia, eta hoiengana gerturatzen joan dira pixkanaka esan bezala garai baten Egipto, Txiprek ere interesa adierazi du, eta Hego Ameriketako herriak. Hainbat harreman sortzen ari direlako polo hori eta Hego Ameriketako herrien artean. Gainera hor, kokatzen da baita Kubarekin harreman berria, ez da? Estatu Batuak hori ikusiz, Kubarekiko harremanetan giro bat eman du, eta Kuba bere ingurura gerturatzeko beste saiakera bat egin du, horregatik blokeoaren amaieraren kontu hori denoi, ez da? Bigarren mehatxo aipatu duguna Txina eta Errusiaren arteko lotura, badakigu Shangaiko akordioarekin, hori eta baita ere gasaren eta petroleoaren inguruko hitzarmenekin, gauzatzen joan da. Horren eta hirugarrena Europar Batasunarekiko jarrerarena polo horretara gerturatuko dan, edo ez dan, erabakitzerakoan Estatu Batuek hartu duten jarrera izan da lotzea Europar Batasuna. Horretarako TTIP akordio ospetsuak eta baita ere Ukrainiako gerra bezalako mugimenduak erabili ditu. Errusia zigortzearen aitzakian baita ere, Europar Batasuna bere gonapera edo ekarri alizateko. Baina aldi berean baita ere, eta pixkanaka, beste ahots batzuk edo altxatzen aritu dira Europar Batasunean, hasieran modu nahiko lotsatian, baina gaur egun ja dagoeneko pisu bat hartuz, ez da Greziak adibidez nola aurre egin zuen Errusiari zigor gehiago jartzearen kontu horrei, bestaldetikan Hungriaren kasua daukagu baita ere, zigorrak, Europar Batasunen zigorrak zuzenean erasan diotelako, eta Estatu Batuekiko aliantzen aurrez aurre jarri dalako Hungria, eta horren ordaina izan da gobernukidei debekatu egin dietela Estatu Batuetan sartzea duela gutxi. Eta azkenik baita ere, Munitxeko goi bilera horretan, Frantziak eta Alemaniak aukizuten jarrera, Estatu Batuak eta Britania Hundiak plantatzen zituzten zigorrak eta inkluso interbentzio militarraren aurrean altoa bota eta beste... Aditu horrek banan aurkeztu zituen aldagai horiek arrisku bezala edo hiruen batura ikusten zuen arrisku bezala, ze bestera hiruen batura balin badaren tormenta perfektua bilakatu da. Bai, ez berak esaten zuen, hegemonia galera mundu mailakoa, ja dagoeneko lehenengo biak gertatuz, bazetorrela. Eta hirugarrena, ja, Estatu Batuek Europan zeukan aliantza edo aliatu mordo hori galtzeko bide bezala edo, aipatzen zuen. Oso interesgarria hausnarketa aste honetan ere, inaute laizter arte, laizter ikusiko dugu elkar. Gugurain albistei egin behar diogu tartea, Ander Arzak arratsalde on eta...